Nola, doa, traste, hau. Orain, kaixo, ni gara naiz, eta gaur nitaz gehiago jakiteko aukera izango duzue. Klimaldaketari buruz mientxatuko naizelako. Az gaitezen. Beno, badakigu denok zer den klimaldaketa, ezta? Espero dut baietz, baina bestela ere guazen argi ustera. Klimaldaketa garaikideak beroketa globala eta lurraren eredu meteorologikoetan dituen eraginak barnartzen ditu. Klimaldaketaren aurreko... zer egiten ari naiz? Hau ez da klimaldaketaren aurkezpen zuzena. Ez! Baina erakutsiko dizuet zer den. Etorri nirekin. Alejo! Wow! Beno, klimaldaketa da faktore askoren kombinazioa, baina gauza bat daukate eman komunean. Lurrari mina egiten diote. Hemen daukagu, lehorteak eta desertifikazioa. Ikus dezakegu hemen ondo nola gure arrasto ekologikoak, zehatzago gure CO2koak, eragin dion lurrari. Beroan atmosferan pilatuz, temperaturak igoz eta euri prezipitazioak murriz... Zer esaten ari zara orain? Ha? Oh! Baina nire lagun frg da. Zer egiten ari zara hemen? Galdera ona, hemen nago zorarkezpena gezurtatzeko. Ba, frg! Galdera bat. Bai, esan. Ez dituzuzuk edarilatarik botatzen gure balkoitik? Bai, eta zer? Ez dakizu zein min egiten diozu lurrari horrekin? Ziur nago lurrak izango dituela errepresaliak zurekin, eta enteratuko zara. Bah! Beldur nazakezu, baina egia zabalduko dut. Orain erditik endu dugula... Hor datoz muturreko fenomeno meteorologikoak! Prestatu impacturako! Xiu, hori gertu egon da, baina ikusi zerbista polita gailur honetatik. Orain zuei galdera bat botako dizuet. Zer uste duzue hau dela? A. Itxaslabar bat. B. Igerileku masibo bat. Edo C. Jauzi plataforma bat. Pentsatu zeuen erantzuna. Bater ez da zuzena. Hau da hiri murgildu bat. Temperatura igoeren ondorioz, poloak urtu ziren, itsasoaren urmaila igoz. Prozesuan hainbat hiri uraz... Esaten ari zara Atlantida bat dagoela hemen? Ha? Zu berriro? Bai, eta milioidon bihurtuko naiz. Hau da altuago pentsatzen nuena baino. Lurrera txeleun bat izan? Berak ere ez daki igeri egingo duela euri azido bildutako uretan. Wow, orain ikus dezakin dola eragiten ari didan oxigenoaren kalitateak neuro gorputxan. Hobeto joaten bagara beste leku batera. Beno, orain baso batean gaude, baina ez duzue gauza bat faltan botatzen? Hori da, bizitza. Eta horren errudun gu geu gara. Ikusi ditugun arazo guztiak gu provokatu ditugu eskua sartxagatik. Eta orain ikus dezakegu nola gizakiak ondatu duen dena. Adibidez garai batean bizitzaz betetako baso hau. Jada izan masifikatuagatik edo temperatura igoeren ondorioz. Guk baso hau eta lurra suntxitu egin dugu. Lurra zabortegi bat bihurtzen prozesuan. Eta ikusten dudan bezala, frg iritsi da ona. Kaixo frg, zein da zure iritsia honi buruz? Zuok simulazio batean sartu izan alzaituzten, baina ikusi duzuen guztia gertatuko zaio lurrari ere ez badiogu laguntzen. Eta nola lagundia zaiok egu lurrari? Lagundu aldiogu modu askotan. Petizioak sina ditzakegu gobernuari eskaerak eginez, txirrindula zibil gaitezke eta ez autoz, gure estarna ekologikoa murgilduz, birzikla ditzakegu hainbat gauza, ura edo energia lehengarriak adibidez, kontsumoa eta beroteki efektuaren kontra borrokatuz, eta hainbat modu gehiago daude, baina gogoratu hau. Lurrari lagundu behar diogu. Bera da gure etxea, eta zaindu behar dugu. Eta bukatzeko espero dut aurkezpen hau lagungerria izana, eta eskerrik asko nire entzuteagatik. Nola zijoan traste hau! Orain, bukatu dut! Boserri burren ondoren bukatu dut! Eskerrik asko frug bidean laguntxagatik, eta alaten adibidea jartxagatik. Nola ordain diazazuket? Ez duzu egin behar. Zure bideoan lagundu ondoren, konturatu naiz gehiago zaindu beharko nukela lurra. Zuk esan duzun bezala, gure etxea delako. Eta lehen pausu bezala. Ez dut lata gehiago botako balkoitik. Eskerrik asko frug, eta arronago zutaz aldaketa egiteagatik. Markamena ere eskatu beharko nion meko gizon horri. Beti botatzen dizkio delako latak buru gainera. Nor izango da, atea irekiko dut. Zeustekabe atsegina, justara joango nintzen zuri barkamena eskatzera. Oh, barkamena, lata hau emango dizut barkamen bezala! Beno, argi dago, zer ikusi, ura ikasi.